gure gaurko protagonista itsasoa izango da. Protagonista itsasoa izan arren ez dugu arrainik prestatuko, txerria baizik. Gaina gure gaurko gonbidatua ez da itsasertzekoa, Galdakaokoa baizik. Gainera gonbidatuak ez du itsaso izena, ez itsaso, ez Carmen, Itziar baizik. Hala eta guztiz ere, esandakoari eutxiko diogu, itsasoa izango da gaurko protagonista. Lehen esan dut, itsasoa izango dela gaurko protagonista, baina itsasoa baino, itsasoa izango da, itsasoa telesaia, ez da? Ongi etorri, Itziar, zer moduz? Kaixo, ondo, oso gustora hemen zurekin. Hemen dao, Itziar, bertako protagonistako bat, ez da? Eta, bai? Ze, zukaldatzeko prest etorri zea? Bai, gogoa hondirekin. Bale, ba, aldi berian kontatu berko zu telesaiko gauza, asko, dana ez kontatu, A ber, bigauza aldi berian egiteko kapasa naizen, hori? Zaiatuko, bestela ni gauza bat ingo, eta zu bestia bitartian, ados. Bueno, elkarrekin ingo duna da, ata, polenta, eta matxa batzukin. Ados? Oso itxura. Jaten ondo, ez da? Bai, ustetan jata. Adi lagunak zaio, paregabea torreta. Bueno, lagunak, eta Itziar, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gean. Azteko tabin, hemen atadakau, ata ingo deuna da, bularrak ateako ditugu, utziko ditugu geroko, sartaiatik pasata platera eratzeko, eta ateako izkilo biztarrak, lapiko ondo markatu, eta gero bertan, zeingo dugu, barazkik botako ditugu. Barazkik botako ditugu, batzuia, tomatia, tipulina, ondo gorrituko ditugu, eta ondo murrizten danian, botako jau, armainaka botako deu, zu pixkat emango jau, eta bertan botako deu, eskaia, kanela, eta aur txorrito bat, eta utziko deu saltxa iten. Hoi izangoa saltxa. Eta horrekin gauza berezi bat ingo deu. Ingo deu, iragatzi eta saltza murrizten utzi. Baina, iztarren aragia, ateako deu, xobe-xobeia, dana zea ez azali gabe, ez benitei gabe, eta ez ez txukun-txukun. Eta ingo deu nada hemen foakin naztu. Foakin naztuko deu, eta patetxo bat bezala ingo deu, gero laguntzeko platera. Ados? Bai, bai. Hoizango da, plateran oinarria. Eta zan deun bezala, lagungarri bezala ingo deu, polenta bat intxaurduna. Nola ingo deu? Jarriko deu lapikuan esnia, ondo berotuko deu, gatza eta piperra botako jau, polenta gainea, lau bat minutu gueltaka ibiliko geha, eta azkenengo minutuan intxaurra botako ditugu. Intxaurrak bota ostian, botako deu hemen moldetxo batea, eta hemen ostutzen utziko deu. Ostian, ingo deu, moztu, sartaian pasa, eta platera eratzeko prestakau. Eta hoi gutxi balitz, hemen inbertitugu matxak prestatu ere bai. Matxak prestatzeko, hau erraz, ingo deu, bere palillotik atea, ingo deuna ardua bota, pixkat olilua, baitare estila, eta labea sartuko deu. Habio bateko ja ondo margulduta, plateran jartzeko, ze? Erresa. Erresa. Fasil. Ezin jobe, bani atagarruiten jarriko zea? Ni? Bale. Ingo izun matxakin jarriko zea, bale? Bale, zeuk esan. Venga, ingo izuna da, hau oso erraz. Bale. Matza guztikatea bertatikan, berta botako zu hiru osagaiak, nastuko deu eta labian sartuko deu, bale? Ezin erresa. Erraz. Eta ni jungo naiz, esan bezala, atagarruiten. Bueno, eta aldi berian mingaina eman behar dio, Abai, Itziar? Venga, ba. Bueno, konta iguzu, itxaso telesaia. Itxaso. Zertan datza, zehazki, zen bueno, bat. Bueno, a ber, entzun espaldi maduzu ez, promo desente egiten gabiltza, da, primeranen estrenatu dan, lehenengo telesaia, euskeraz, eta bertan gaude ba Nerea Mazo, Jon Plazaola, Nerea Garmendia... Artista ugari. Jon Mendia, Amankai Gaztañaga, Aritz Kortabarria, bueno, jende pilo bat, danak super talentu dunak. Zertaz duan? Bada, aita alaba baten historioa, batez ere, elkar ezagutzen ez dutenak, eta, ba, bizitzako... Bagi, surfista, zoze zer ikusi baka, nisa ustarra izan da hori entzun dut, bintat. Bai, entzun, bai. Bai. Iten badakizuzuk? Ni badakit, bai, surfista naiz, beti izan naiz, itxasertzian jaio izan naiz, eta guztien dut, ba, tokatu zaitelako. Eta gai esan, anai guztiak beti indeun surf, nola anai zarrak eta beti surf indeun, ba, gu gaztiak betu atzitikan, onalda omatza. Txikiegi esan da... Txikiegi, bale. Bueno, honek irurek zer, olam?
Bai, guain, hiru osagaiak bota, emango izut goiara bat, dana ondo nazteko. Bale, baina hola, nes? Raka. Bai, raka, eta labian desente denboran bihardu, eh? Bueno, orduan, esaten ari nintzena. Bota. Aita eta alaba baten historio, elkar ezagutzen ez dutenak, eta behartuta, ba, elkarrekin bizitzen hasi behar dutenak, ez? Bale. Da, alaba da nahiko pijita, bizi izan da Mexikon, bera matxorekin, eta bera matxo desagertzen denean, ba, aitaren gana jun behar du, Bizkaiko kostako herritxo batera, bai. Bera aitak surf eskola bat dauka, eta bertako bizimodura egokitu behar izango du, eta bera aitarekin, ba, berzen nolako harremana lortzen duen. Vale. Hori da, historian... Mamia. Onda, eta badakit, bere bilurrikutuak eta pixka dala, bai, ezta? Thrillerra. Bilurrezkoa alda. Bilurra, ez, thrillerra. Thrillerra. Bueno, protagonista... Historia ez zitaiten ateatzen, kontatu dira, baina ez zitaiten ateatzen. Trailerra esaten ez duzun bitartean, porque jendea dauka horrekin da. Bai, eh? Bat, thriller. Thrillerra. Bai, thriller kutsua badauka. Gehien bada, drama bat. Vale. Familiarra eta pertsona historia bat da. Vale. Baina... Negarritia tokatuko zaigu? Bai. Bai, eh? Bai. Oso momentu unkigarriak eta polita daude, hori egia da. Lehenengo kapitula ikusi den duen, da negarzotin kaurten genuen danok. Oseak, nik ustot, hori badala historian alde potente bat. Eta gero thrillerra, ba, interesgarria da, porque kauza iluna gertatzen dira ere bai. Eta iragan iluna dago baita ere pertsonai batzuengan, eta bueno. Zer ba demora egon zeate hau dena aurre ateatzeko? Ba, aki tolako telesaia, gaina 8 kapitulu indituzu, ustet ez da? Bai, 8 kapitulu dira, da egon ginen, ba, utzi pentsatzen, porque nik memoria... Haulako gauzetarako, bostu eta ziginela iazko urrian, eta bukatu zala azaroa bukaeran. Pare bat hilabete. Nahiko bixi, ez da? Bai. Vale. Oso dena ondo antolatuta gango zan orduan, ez da? Bai, super antolatuta. Super antolatuta, eta artista honakin. Hori da. Ados. Eta zure papera zein da, telesailan? Ba, nik jokatzen dut itxaso protagonistaren amaren rola. Oso pertsonai polita da, ze... Bueno, historian hasieran desagertzen da, hori ez da spoilerra, ze berehala ikusten da. Eta daukana polita da, berak badakien ez junin beharko duela, gaixo dagoelako, eta alaba bidali beharko duela aitaren gana, ba, usten dizkio berealabari alako mezuak, ez? Grabatuta, ba, nolabait, berealabak sentitzeko bere presentzia, eta jarraitzeko apur bat, berealaban bizitzan nolabaiteko gida emoten, ez? Eta oso polita da. Izan da super polita. Vale, izan da gauza askoz gehiago gazu, ez da? Ez, jazta. Oso ondo. Bueno, hoi listoak gazu, ez da? Bai, nik uste baietz. Venga, oso ondo, bau, labean sartuko ditugu. Venga. Hoi ingo deu, gio, noiz behinka, 10-15 minutuan behin, sartuko gara, eta meneo txiki bat emango jo, txukun gelditzeko dana. Vale, hau, bai joa barrea, emango jo, martxandak hau, hau, hau guztia, bai joa, arraskara. Oso ondo. Eta lagunduko diazu. Vale, txingot. Beitu. Ba, hausia ingo zu, hemen gotxortenak endu, eta vale. Bizkagin lauki txikitan ingo deu, hemen hau goxatuta geho bertara botako duta, bale? Bale, hau honea, eta txorten hau organikoa, oso ondo. Inberten hau txukundu, eta horiek prekitzen az. Bale, eta bueno, eta jendiai animatzeko, zergaitik ikusi bihar da telesai hau, zer... Zergaitik ezin da utzi ikusi gabe? Hombre, a ber, lehenengo eta bain euskarazko fikzio bat dalako. Eta... Bikain. Aiztoa aldatu ingo dut, eh? Hau beste abartuko. Bai, hobeto ibiltze zean egin, bai. Euskarazko ofizio bat da, eta nik uste dut, hemen euskaraz sortzen da, ekoizten den guztia, ikusin beharra dagoela. Dudik gabe. Hori batetik, gero bestetik, uste dut historiak daukala, bueno, unibertsaltasun moduko bat, ez? Ze azkenean da, baita laba baten arteko harremana, eta uste dut horrek jende askori ukutu aldiola, ez? Eta gero dagoelako jende asko ere bai deskubritzeko. Jende berria, aurpegi berriak, talentu berriak, eta gero Euskal Herria ere oso politoa saltzen dalako, oso. Vale, nun grabatu duzu, eh? Grabatu dugu Bizkaiko kostaldean, batez ere Sopela, Polita, Muskiz... Politena, leu politena ez, baina... Hori da, zela barria. Txantzeta nahi nintan agitu egu bizputxe arranoak agutegean beti. Ez, bai, ze paraje arra da negia esan, eh? Bai, zela garria da. Oi guztia, dudik gabe, bai, dudik gabe. Zona hori guztia polita, oso eta polita. Eta dana kostaldean grabatu duzu orduan? Bai, gero... Bilbon ere beste zeo zer grabatu dela esango nuke, baina bueno, batez ere hor inguru hortan. Vale. Eta tokatu zaizu surfeatzea, tablan gainean jarri zea, ose.
Ikusiko zaitugu surfeatzen ebai? Ez. Ez, Jon Pasaola eta hauetan ikusiko jo. Jon Pasaola eta bai bitu, jonek hartu du kriston bizioa, oin surfista da. Bai, Baina ni bai, garai baten, bueno, ni ibili nintzen ikasten, urteak eta urteak, kostatu zitzaidan, eta lortu nauen zeo zer eitea. Baina gero, utzi nauen, eta urteak taula hartu gabe, ba, bi hiru urte igual. Eta justo telesaila salata, larenan... Basekien bai. Barruan zendula, ez da? Bueno, barruan edo. Kampoan. Vale. Larenan, Muskizen ere, rodatu gendun desente, bertan zegoelako surf eskola. Vale. Eta alako egun baten egon nintzen, eta Floren uste deitzen zala, bertako irakasla eta arekin sartu nintzen. Eta urduan niretzako telesaila ere, berezi izan da, ze egin nauen surfarekin, berriz banatu, berriz elkartu. Da, bueno, hor, hartu nitun pare bat olatu eta izan zan zora garria. Egia zan. Me plante. Ona. Egia zan surfan gauza polita hori da. Beti, bueno, ni surfana ez da kiroldan ana eta zukaldatzen ebai. Bakoitza bere nivelan aldu lago, xatu. Hori da. Eta biharren hartu eta sekulako olatu hartu, sekulako tubuen. Ez da behar. Zakenian, olatu ganean, hor sentitzean nola eramate izun olatu aia. Hori da, inkreible. Zoze, liura garria. Nire lagun batek esaten zaben surfistarik onena ez dala olatu haundien akartzen dituen abizetik eta ondoen pasatzen da ona. Ba, duti gabe. Hori dala surfistarik onena. Duti gabe. Eta gaine askotan surfista ona, ba ez badago olatu ona, ba kosta itezaigu ondo pasatzea, ez da? Bai, eta ez batzea ona, ba olatu xume batekin, da hor zuzen batin eharra, eta kilak ondarretan sartu, eta ja nauzi. Hala izaten da, bai. Ondo, betu, tomatia bota honea nahi batzu. Venga. Nik tipulina ebai botako, ez? Eta guantxe, batzu ja garbitu eta dana botako dugu berroa. Hala. Vale. Eta bakarrik primera plataforma naldeu ikusi, o beste nun baiten ere... Momentuz bai. Momentuz primeranen, osea, que jende guztiak inberdauena da. Artu mobila, aplikazioa jeitzi, oso erresa da. Primeran bilatu, aplikazioa jeitzi, eta doainik da, gainera, eta bertan da euskazu. Eta doainik da jeiztia, eta doainik da ikustia. Doainik da jeiztia, doainik da ikustia. Nahi beste bider ikusi leikezu, osea, dana abantaia. Eta gero, itxasos aparte daude bestelako eduki batzuk ere, bai, euskar askoak danak, eta... Eta bai, eta esan desu bezala, gure gauzak ez baitu ikusten zene ikusiko ditu, ez da? Hori da. Dudik gabe. Eta gero da bastakit. Giota gauza... Iota, bueno, aspalditik egiten dira gauza txukuna, baina gaur egune bai hemen Euskal Herrian ikusintzunekoan estatu mailan datana eta mundun baian gauza potente gai dira laiten, ez da? Noski, hemen dago talentu pilua. Alderdi guztietan gainera, oza, bai aktoren artean, realizadore, argazki zuzendariak, gidoilariak, zuzendariak, danerik dago hemen. Eta, de hecho, ni Madrilen desentibiltzen naiz lanean eta Euskaldun pilorekin egiten dut lana. Osa, que bai, hemen daukagu produktu ona. Earki. Bueno, ba, horrei, etekin atea dio, Eta guen inberesuna da, ikusi, eta goxatu, eta gero kontatu. Bueno, lehen da biziko urratzen deu, matza laben sartuitugu, gure atan saltza martxan jarri deu, hau esan dizutena, utziko du hemen, barazki gondu ondo murrizten, gero ja brandilea, botako eskio belarrak eta kanela, eta jarraitu da. Bueno, martxan jarraituko deu. Hemen ibiarretena da, esan deun bezala, hemen flambeatu, gainunteko zagaia bota, ur pixkat, eta hau goxatzen utziko deu. Eta polenta iteko, ingoetena da, hemen, ez nia berotu behar dut, abertzen badaon, ni uste hemen sartuko zaitela. Bai. Bale, azkar, esan dugu bai, bai, sartuko. In behar deuna da, intxaurra pixka txikitu. Bale. Bale. Ni txikitzera torri naiz. Hori da. Hartu, pusketa, ez inautza, Intxaur bakoitza hiru lau pusketetan. Hola. Hola, xe, ez inobe. Perfekt. Bale, hemen jarrikoetena da, ez nia berotzen, eta gozo errezitea, Ez nia berotu, polenta bota bertara, esan dizut bezala gatza eta piperra bota, eta gero, lau minutu nazten, da azkenengo bat intxaurrakin, eta gero moldetxo gotako dugu. Bale, hau listo. Horire, bertu, bertan dazkau, hemen, matzak. Ah, egia, ta bai. Eta deuna da, noiz behinka huelta pare bat emango xeula. Orduan, erreportaia ikusi dugu, hor gelditu geha beira, eta guen ningo deuna da, baitu. Huelta batzuk eman horrela. Osando. Eta segi barroa, venga. Eta gu, mingan jai ematen jarraitu behar diogu. Bueno, eta itziarra, azken bai. Atala, irikita gelditzea, hor bukatzea, badator ustegeio, edo sortzi horiekin geldituko da. Nik uste historioak emoten dauela beste demoraldi baterako. Vale. Nik hori hemendik bota iten dut. Ados. Dagoki onaren zat. Eta dagoeneko badaude ikusleak osorik ikusi dutena. Bai. Eta atzo bertan jaso nagoen mezu bat, neska batena, galdetzen zidana. Iepa, Bai. Hau da, guaia nahi dago, Bai, ikusten da. Kontuz, bekain egin eta. Lase. Galtzen zidan, a ber nola, usten genuen jendea hola.
bukara horrekin. Bai, eh? Ordun, horrek esan nahi dau, ikusleak ere... Hori izan da, ondo inda da, hola. Ondo inda da, hola. Ikusleak gogoz gelditzen dira historiari jarraipen bat emoteko. Así que... Ze ona. O sea, asko ikusi... Hori da. Xare hona egi behar du, gaito itekota. Hori da. Eh? Eskatu. Oso ondo. Bueno, hau, listo. Hau ere, bai. Intxaurra, zan... dana, kingo dugus? Bai, dana, botako eskio. Venga, ba. Ez gira xumi biliko. Botako jo hemen gatza pixkatez neai. Esan deun bezala piperra ebai botako jot. Eta honen, guain, ura bota berdi jot. Beti vale. Sobran ibiltzea, hobeto. Bai, bai, dudi gabe. Nio lan, surkeriekin ibiltzea. Surkeian ez daigu gustatzen, ez. Niri ez. Eta euskaldu nahi gutxi jo. Vale, ur pixkat, guain beteko deu. Eta zan dakua, hone guain bai egon berdula hemen. Hoi, ba, minutu goxatzen, da zuku da nagateatzen, da xabore da nagateatzen. Bale, hau listo, hoi listo, eta polenta emartxan, ondo. Bale, ordu natal gehiago, ia espero dugu, eta aldi berian, artista guztik. Ia ibiltze zeate, bi gauzakin batea, eta ez dakiz erregin, pentsatzen de gauzak gehiago esku hartian eukiko dituzula, ez da? Ba, hai, ointxe banabil, entrebiaz telesailan laugarren demoraldia rodatzen. Bale. Madrid aldean, da justo estrenatu berri da orain irugarrena, irugarren demoraldia, ointxe da biltz telezinkon emoten, aste hartetan. Bai. Eta horrekin, eta beste gauza batzuen estrenoan pendiente ere bai, Disneyrako egin un beste telesail bat, Larga Sombras izenekoa. Eta... Eta gauza ez ez eta ten, danea ezin itxi. Ez. Zan bai, ez. Baina gelditu gabe. Aukeratzen, hori bai, eh? Onda aukeratzen, hori bai. Ala biarra, ala biarra. Baina bai, bai, oso gustora, lanean oso gustora ia esan da. Hemen bizitzea, o Madrilen bizitzea, o no laituzu? Ba, Madrid eta Donosti bitartean. Eta bioian ere bai bizina izte zen. Bai, eh? Lenguan ikonun, kriston sorte dukinun. Aitaken junitzen ebai Bartzelonara, La Vanguardiako premio bat ematezio dela. Bai. Eta egazkin hau bultatu ginean, eta esan txigun txoferrak. Zer, nahi alde zuen aterrizatu gurekin kabinan. Tago, nola ez. Zalako entxufea. Nola ez. Eta han fun ginean. Txistia, nola tipo ikustatzen joan txistia kontatzia, eta nire eta ire bai, eta gaina kabinan parre harra gotaren ditu. Ba txiste botatzen, da bestia nire bai, eta ni, jendi atzian, nola? Abioa holan, ez? Gero aterrizajeak zainak izaten direla, ondo, behi, daka kontrol bat. Arginan otarrakan. Arginan otarrakan, txiste botatzen, da behi aie guztua. Ai, ama, hau da, otrezkantza. Bani beldur eskuten nintzen, lehen, abioian, bai, baina baina... Tauain, kontuatu gabe, ja. Usatu dut, bai, asko guztetan jatan. Ondo, ikusi zu polenta, listoak hau ilai jau. Ja, intxaurrak egin listo askazu. Guau! Botako degunea. Hori bai, guen garren txitsua da, bertara bota, ondo-ondo oztu behar du, gero, moztu, ta markatu alizateko, eh? Bale. Bale, bani jo intxarra hau guztikin. Venga, dena barroa. Ala. Os ondo. Eta hemen, lau buelta esan dizuten bezala minutu bat, 30 segundu ni uste nahiko izango gala. Bale. Eta hemen, guain, hau, ontzira gota. Golpetxo batzuk emango xiotana lixo-lixo gelditzeko. Eta listoak hau hau bai. Ondo. Bueno, orduan, guain, Madri eta Donosti tarten ibiltzezea. Hori da. Nuna jago zu, hemen hobeto ez da. Edo, depende. Ez. Madrid asko guztetan jatan. Ni 6 urtez Madrilen egon nintzen bizitzen. Justo pandemia aurretik onantzaterro nintzen berriz. Eta Madrid oso guai da, asko guztetan jata, asko maite dut Madrid, baina nik bizitzeko nahiago dut Euskal Herria. Hemen hobeto, ez da? Bai, eta Donostin oso ondo bizitzen. Antze gauza guztatzen zaizkizu ditu. Hamba, gero, guai da Madrid, daneti da, hola, ez da? Hori da, antzerki asko deko zu, ikusteko, kontzertuak, museuak, gero, bagirua da oso, bario pintua, ez, denetarik ikusten duzuan, eta jateko ere bai nire asko guztetan jatala dauz, mila jatetxe eta mila toki jateko, eta guai dau, baina horrek momentu batean ni saturatu iten nau, eta horren beste jendek ere saturatu iten nau. Ni azkenengo momentu ontan ebai Bartzelona jut naizen nian, da zatez, jendia, nola bizida hemen une oro? Gehiagi. Gehiagi, kale, eta beste, eta zenbat komertzio, eta zenbat denda, eta zenbat historia. Nik behar daz, arbolak, mendia, txoriek, eta itxasua. Eta hori Madrilen, ba, bueno, ba, esterra. Justua, justua. Ondo. Bueno, hau pixka, txekunduko deu. Oso ondo, eta itziar, zu aktore lanetan, ez zinean hain gaztetxo, hazi, ez da, bueno, baina semanitan hazi nintzen 2008an, eta ordurako neuzkan, ba, nik uste 29 urte. Bale. Bai, eta uste zenun hain aktore bilatkatuko sinala, o uste zenun beti horratzeko lanetan ebiliko sinala, o... Ni egon nintzen beste goz batzuk, iten, ikasi nagoen zuzen bidea, gero egon nintzen Euskara Teknikari bezala lanean Gaztizku daletxean, eta, bueno, nik banukan hor barruan nire desio hori, nun baita eskutatuta, eta ja, ba, 30 urteren bueltan, esan hauen, edo azten naiz ja,
Edo ni ez diot irten biderik emango. Eta orduan hasi nintzen, eta horren beste guzti horietan, eta hain sentitu nintzen ni hori egiten, ba, bere hasi zirela sortzen. Osa, nik proiektatu nun asko. Eta lanak sortu zian, eta bai asemanitako. Badakita urten, 20. Urte urrena, eta zehose berezia izate leiten, tokatze zaizu horretia ebai? Bai, indogu gabiz programa berezitxo bat egiten, elkarrezketekin, eta bertan parte hartutako jendearekin, daola, eta, bueno, remember, apur bat, eta politia izan. Eta remember horren ze horretzapen etortzez ezkizu, ze... Bai asemanitako, ba, denerik, oso politak, oza, izan zaniretzako, lehenengo esperientzia telebistan, eta iaia interpretazio munduan. Urte da xente irauntzun gaina, ez da? Bai, nigo nintzen iru denboraldiz, baina programak berak bastakizan bat denboraldi eukizitu. Pues igual, amabos, ez dakit, eh? Botatzen ari nahi zola zenbaki bat. Buantik ikusten dira batzuk ebai hortik. Bai, bai, aurten horre entrebiaseko argazki zuzendariak ere, esan ditu da oso eman duela, bai asemanita ikusten. Orduan, hor da gorenik, bai, bai, martxan da. Bai, hori txapen oso politak. Jende majoa eta ikasketa haundia. Ona, ona. Eta lan asko ere bai, eh? Eta, guain, zerrekin gartatuko zinen, olako lantxo batekin, oiak guztatzen zaizu gehiago pelikulak itia edo serileak, ozerrekin gertatuko zinen? Humorea eta komedian ikuste dut, infrabaloratuta daudela, ze berez oso zaila da, iruditzen zait komedia egitea oso zaila dela, eta postasun handiak ematen dituela. Eta ni gehien bat nabil orain draman, telesailak egiten, eta batez ere telesailak. Te identifikatu oserrekin sentitzea. Biekin. Segun noiz nun, ez da. Berbin dozta. Lana dagoena, ba bixe egiten da. Eta aukeratzeko... aukera sortzen denean, ba bitu, ba, inbeto, baina... Baina ni telesailetan oso guztera ibiltzen da, ze telesailak ematen dutzu aukera pertsonaia garatzeko denbora luzean. Orduen hori oso polita izaten da. Eta kio, baina kio, holako lanak ebai badaka ebere gauzak. Jode, hasi eta bukatu iten dia, ez da? Karo. Gauza honare badaka, bukatu dala. Baina batzutan ez da, jo, zion du nion, eta bukatu inda, eta mekatzi lamar, ez? Hortara ere entrena, holako entrenamento bat sortzen dozu, porque bai egia da sortzen dozu talde bat, lan talde bat, zein egin kompartitzen dozu un pillo bat, eta da superintensua, eta bapatean, pun, gelitzen zara, utxune batekin bukatzen direnean gauzak, baina hori juten zara lantzen, eta ja, gero eta normala. Eta ia alde batetik obestetik, beti juntatzen zeate, lehen nua berandu batekin obestiakin, ez da? Bai, eta proiektu batzutatik ateratzen duzuz lagunak, hori ez da erresa. Lagun bat bilatzea berria, ez? Dudik gabe. Hori ez da erresa, eta proiektu batzuetatik nik eraman ditut laguna hondiak. Ona, ona. Bueno, Itziar, hemen lan asko aurreratu dugu, eh? Bai! Gero inbiar deuna da, ikusiko zu, hemengo... Iztarrakatea, aragi guztik txukun esan duen bezalatea berdeu. Eta fuakin naztu. Geo, polenta behin oztuta daunean moztuko deu sartaietik pasatzeko. Eta bitartean beste reporte bat ikustea, jungo geha. Ah, bale, oso. Bale? Ederto. Ba, onda harri biraino jungo geha, danontzak gastrotekara, eta ikusiko zuen, danontzako moukuo platerrear bat prestatu du. Guazen bertan. Zer, ondo. Kaixo Joseba, eguerdion, ba, Gorka eta Julen gara, hemen Hondarribian gaude, gure gastrotekan, danontzat, eta gonbidatuta zaude barrura sartzera. Goazen ba! Danontzat gastroteka 2014an zabaldu zen eta Gorka Irisarri zabaldu zuen. Oso ezaguna gara gure pintxoengatik. Hainbat sari irabazi ditugu. Adibidez, Hondarribiko erdiaroko pintxo lehiaketa hainbat aldiz irabazi dugu. Gure sukaldaritza, gure esperientzian oinarritzen da. Eta bertako produktuak eta denboraldiko produktuak erabiltzen ditugu. Ba, hemen ez daukagu eguneko menua, da orduan karta erabiltzen dugu. Karta, bitan zatita daukagu, lehenengo rutatxo gastronomikoa bat egin dezakegu, tapak, erbirrazioak eta rasioak, eta kartaren bigarren zatian partekatzea gomendatzen dugu. Eta orain, nahi bat duzue, joango gara sukaldera errezeta gozo bat egitera. Goazen ba! Ba, hemen gaude gure sukaldean eta gaur errezeta bat egingo dugu gure olagarroa patata konfitatuarekin eta algauakan, eh? Azteko olagarroa zatitzen dugu eta gero plantxan berotuko dugu unetxo bat. Plateronez gain, beste plater arrakastatxoak daukagu, daukagu miondua edo txangurro pastela. Gero jarraituko dugu gure patata konfitatuarekin. Horretarako oliotan ipiniko dugu patata baratxuriarekin eta eskainekin, behe temperatura. Errezeta honek oso izen berezia dauka. Olagarroak korean galdu zuen galiziarra. Izena, nola ez, Gorkak ipini zion.
Gure bezeroei pista bat ematen diegu izeneren barruan. Gure saltza sekretuak Koreako kintxo inarri bezala daramalako. Olagarro platera hau guztiz desberdina da. Wakame algak eta gure saltza sekretuak puntu oso desberdina ematen diotelako. Eta maitzeko gure saltza sekretua. Sekretua denez, ezin dut ezer gehiago esan. Bueno, Joseba, ba, hemen daukagu gaurko proposamena, gure olagarroa, hemen zure bizita zain egongo gara, eta Hondarribian gaude, danontzat gazoketan, hurrengora arte. Olala! Ai, ama, nola ez detanontzako izango olarru hori, Zei txura, txura hori bai, ez banekin guk itxasoakin zerikusia zenonkan zozatea bergendula, Ez atakin. Hori da. Bueno, bezarka da hondi ba, bigote, jarraitu goxatu arazten denei, eta gu hemen jarraituko dugu, zukaldatzen. Bezarka da hondi bat. Bueno, hemen dakau, biztartxo gateitut hemen, pixkat oztutzeko, guan itziarrekin goio mamilatea. Vale, mamilatea goiozu, ezurrak endu, benitatxuak endu, azalak endu, vale. Eta ingozuna da boltxo batean zartu. Boltxo honta botako dituzu, labanakin txikituta geho pixkat, vale. Eta ingo deuna da, irurak uste gehiagik izango ala, igual biz hartuko izkio. Vale. Dio, gatzapiperra, zanpatuko deu, tapatetxo bat prestatuko deu. Perfecto. Vale? Ba, igual pixkeko horrentzia ongoa, baina mamila hori uste... Hau fuera, fuera, ez? Hoi da, hori ez... Azalare fuera, ez? Hoi da, eta haragilea erabilingo deu, vale? Venga, oso ondo. Eta hau inberdetena da, ja, iragatzi eta murrizten utzi. Bale, iragazteko, hartuko et iragazgailua, eta nola ez, sartaitxo bat. Bale, ingo deuna da hemen jarri, dena bertara bota, igual kanela txegoken dugu eta horrena. Venga, torri aionea, eta zuia. Zeu zain gozada kan kanelak. Bai, eta gaina, hemen ez gaude oituta janari gazitan kanela erabiltzen, Zuzten eta pilo bat. Bai, bai, eta ikutu oso oso berezia ematen dio. Eta oso txukuna berezia. Marrokiarrek erabiltzen dute asko, pastela... Bai, pastelentzako dut bai. Gabe, baina baita ere... Baina hori, aragi pastela egiten duten bai, hori, jaldre moduko bat ala eta aragi agaz eta kanela dauka desente. Bai, eta kanela eta espeziak eta gauza erregititu bai. Bueno, eta hemen txe, ingo deuna da, nik ere hori ateakoet, zanpatuko eta hau. Baina, hemen txautzeko etondo iragazten beha bakarrikan, eta gero zanpatuko dut pixkat. Bale. Bale, oso ondo, hau atea, eta moztu inbiar dute bai. A ber, supervision, Joseba. Supervision. Ez hau zainik ez ezer, ez hau barrure doa dana, ez? Ezin ondo, ezin hobeto. Pixkat igual eman labanakin. Bale. Pixkat, golpesito bat, nabazu hola, edo nabazu labanakin golpesito bat. Oso ondo, ezin hobe. Eta nik hau, aber ateatzen zaiten, bestela labanakin lagunduko jot. Bai, ni uste, bastarretatik pasako jotela labana, eta errexago atako zait. Bale. Eta aktore lanak profesional bezala, imaino amateur bezala lehenore lanak indakoa zea? Ba, nahiko azkarra zin nintzen profesional moduen lanean. Antzerki eskolagaz bai ingendun pare bat zera, antzes lan. Bai. Olan, ba, probatzeko ikasten ari ginen atola, baina gero bere ala zin nintzen lanean. Ba, baia semanitan, da gero handik ba, beste lan txua batzuk engantzatu nituen, eta... Bai. Eta galdetu gabe. Bai. Ondo. Sorte handia eukin hauen. Sorte eta sorte. Bueno, sorte baino, artista danak eta bali jo nahi azkenian deiak etortzez eskio, ez da? Ez alda gala. Bueno, aprobetsau inbea dira aukerak eta ikasteko aprobetsau eta azteko aprobetsau. Eta hori nik uste egiten badakitela. Bai, du diga, eta gugeak ego gutxi esatekoak ez ez da? Eta bai ez esaten deunian, bat dana, probatu, eta geho balekoa diana gaurrea eta ez ezkoa diana, ba... Karo, hola nik ez dena. Bueno, hau pixka treskantzain den, baina nik uste tateako zaitela, Bueno. Pixka peauta zion. Nik uste ez dakit, batzutan niten dugu lanen, plastiko gartze jo, film pixka eta azpin. Dagoen atatzeko garen, tak, zeituan ateatzea. Yeah. Baina, bueno, ondo atea da, Ondo Uso atea da. Da. Pixka lia da indez, baina... Kusiko oso zegoxua. Hau, guain, olioetan prezketuko deu, kanpotik urruzkari eta gero barrutikan xamurra claro, galdetuko. Claro, apurbet imperfecto, hori ere polita da, enan perfecto estain behar. Un perfecto imperfecto. Ai, ama. Bueno, hau listo, hoi listo, eta bani joa hemen honei beste gueltatxo bat ematea. Ni usten dut ia kanporatea berritutela, beste lat ezin ningo zaizkigu. Kustea ni joa gazemuz daude. Zeintzuk matzak? Bai. Beitu, da. Ja, ni uste listo dauela. Kusi. Uf. Zei txura da garen ja. Zego oso. Hau ja hemen utziko ditugu. Hau pixkat epelak platera eratzeko, ezin hobe daude. Oso no. Olio bat, pixka jarri berez. Lapikuan, eta hau ingo deuna da, ja, itxalita. Vale. Vale. Hor, eta fua bota behar da, ona, fua bota, garbiti behar da edo tal cual. Ja, nik nahiko garbila daude. Vale. Emango zutena sardezka bat. Vale.
Pare bat, botako dauz? Bai, pare bat botako dituzu, emendak atzardezka, eta hori zanpatzen jungo zea, eta mazatxe esku garbitu lasai bai. Hau txukunduko izut, horrela xe, hau ere bai garbitzera, dena txukun, eta garbi. Hau listo, eta hau ere listo. Bale, hoi guain bai gainen jarri, eta esan duen bezala, botako jozu gatza eta piperra pixkate bai, bale? Bale. Venga, niri gatza guztia biten jata, eh? Bai, xoxito ez gehibiliko, ez da? Nire, ala naiz. Egia esan batzuen esate, jo, hau, eharra do, eta gatzan puntua bilatzez unian, eh? Gauzak, eske, beste bizi bat eukitzen deuri, ez? Dudi gabe, bai. Dudi gabe. Eta hainbeste aktore lan indageo, ze gustatzen zaizu gehiago? Zer da saio? Drama, komedia... Komedia... Zerrak ingelituko? Ja, babeitu. Beti esaten da komedia saiagoa dela. Eta ados nago, eh? Bai? Tauska, bai, komedia dauzka... Osa, eukibe da zenbat, gainera komediarako, nik uste dut batzuek badaukatela eta beste batzuek esetz. Eta gero aparte komedia oso teknikoa da, erritmoak importantzia handia dauka, remateak, bueno, teknika asko dauka. Orduan, lehen esan dut zut, ez dagoela behar bezala baloratuta nik uste komedia. Eta uste dut zailagoa dela. Bai, eh? Bai, nik uste dut baietz. Kara, porque drama, bai, drama da. Eta drama azkenian... ere zaila da, esan nahi dut. Osea, benetan adieraztea drama bat eta benetan emozio bat transmititzeare, ez da, erreza. Nola baina, bueno, nola, uste dut hor fluidoa guadala. Nola, nola itezu nea rimiar baso? A ber, zein da zuetza indika? Zertan pentsatzen jartezea? Ez que ez da ezer pentsatu behar. Ez que trukoa da ez pentsatzea. Justo interpretatzen duzunean, burua sartzen baldin badozu, akabo. Osea, bai, eh? Inberdan da entzun, eta egon. Lana inber da aurretik, apurbete imaginatu, irudikatu, nik irudimenarekin egiten dut lana. Eta ordune, bueno, gero ja iristen zarenerako, ja hori dana landuta eduki behar duzu zure barruan, eta gero egon inber duzu bertan, eta entzun ondokoari. Eta sartu, eta sinistu, jazta. Eta hau sartzen baldin badozu, ja, agur. Agur benur. Sartu sinistu, orduan, protagonista horren papelan sartu bidea hartzea. Karo, karo, zukin behar duzu sinistu, hori zuri pasetan da bilela. Esatea reza da, esatea reza da, gero jarri mierda, ez da? Egin inber da, entrenau, zure instrumentua, zure instrumentua da zure emozinua, zure gorputza, zure begira da, zure hotza, eta hori entrenau egiten duzu, eta egiten duzu imen duzu. Baina jendea, oida, batzuk esan izan dira, igual, jo, eske pentsatzen nazten basea, zeo zertan, oso tristura maten dizu ezulek, gero igual tristura hortik ezin dezula, tea, ez da? Gaztezan benetan negarrez, benetan, eta gero, ozera, goiz guzti negarrez, ez da? Ez da, gini hori ezata pasetan, nik bukatzen dut mana. Baten kontatu zinei, eh? Nire zetik kontatu, eh? A ber, egia da batzutan, bukatzen duzula oso nekatuta, porque ariketa hori itea, ez da itxaten erresa. Vale. Orduan batzutan ikutetzen duzu, pues hori, zu hemendik irtetzen duzun bezala, ez? Apurtzuak jantzauta. Ne, beti toak behatatzen, eh? Eta zezan behar nizun, ikasketa horiek, nun indituzu, nun eskola berezita juntzea, edo... Ni hasi nintzen, hori, lanean nengoen bitartean, Gasteizen, antzerki laborategi batean. Bai. Justo lanean onduan topatu nahuen, eta antzegon nintzen, bi urte terdiz, oir urtez. Eta gero bakurtsoak egin izan ditut hola solteak, asteburutakoak eta hola, ba, irakasle diferentekin. Eta hola, eta gero batez erikasi dut lanean. Bale, eta gero adibidez, abesten eta jartzei zuenean, nire nire joan, porque nire hemen jartzea abesten, dakizton aliatzei dut. Orduan, hori nola ikastea. Abestea? Bai, abestea, edo horako abestea. Ez dizu ezuri abesten jartzen? Noizu noiz tokeu jata, baina eskerrak ez da hori askotan gertatzen. Ez dakit zer gati, baina eharra liadak ite dituten. Hori ez dakitela ikasten nik da, bai ez Joseba, oso ondo itezu. Bai, kantatzean ere ikasten da, teknika da. Hau txirakasle bat hartzen duzu eta arekin ba lan hain, eta jazta. Ikus ez uze patetxo bere zindezun, xano xanoa, Xano xanoa, bai. Eharra itxura da gana. Hori da, xanoa da, hori koipetxua da, ez da gehiagi jan bihar, baina noiz benka jateko. Ez ino bia. Zer, proba ingot, igual, eh? Zaber, gatzez eta zelan dagoen, eh? Bai, daztatu. Eta beti da nik gustatu zaizu interpretazioa. Sosisimo, bota gatzaba. Bai, beti da nik beti irudikatzen nagoen neure burua, zaten nagoen, ni handitan aktore izango naz. Baina handitan hori joan zan lusatzen. Bai. Eta ekin nion berandu, lehen esan dutzen moduen. Baina bai, beti eukidot neure buruan... irudi hori, ez? Hortara dedikatuko nintzela, guztua biten jata. Na, nik lanean zorion zuen, az. Ze hona. Bai. Ba, ala izan behar du gaina, ez da? Eta ez dunak lortu, ba, pixkanaka aldun neurrin bati ez da erresa, nahi desun nian itia lana, nahi desun gauzetan, nasun arlotan. Baina, inoiz ez da berandu, ez da? Inoiz ez da berandu,
Eta beti dago denbora, bai kasi, martxan jarri eta bertara iristeko, ez da? Bai. Vale, eta ordun, zerrekin geratuko zinean? Telebistakin o antzerkiakin? Ze galdera. Ze galdera, amakin o aitakin, ez da? biekin. Ezke ez da aukeratzerik. Eta gainera da proiektuan arabera, ba, igual iten duzu antzerkian gauza zoragarri bat, eta telebista ba, alamontua. Ez hainbestekua, o... Proiektuan arabera. Antzerkiak ematen dutzuna da, kriston ikasketa, orte publikoa bertan dago, eta ez da ultran barik. Azten da, badoa, eta segun lankidiak, eta segun zein da hon, eta segun zein baden boa, eta... Horre baina zentruan, bai, segun lankidiak. Dudik gabe. Bueno, hemen, gatza pixka botako jo. Oso, no? Guan ikusi zue, hemen, batzu zegoen, ze eta txikilla, ze. A ber, hau da, tamaino salvajia, eh? Ez da horietakua ibiltzean... Non harrapatu esu? Nik ez dut harrapatu. Frantzitik anetortia, baina salvaje dia, ez dia kultibokuak, ez dia horiek granjakuak, ez? Uh-huh. Ikuste da tamainan, ez da? Normalian magret bat olako ondila izatea. Eta gero iztarraketare bai ondilak izaten dira. Arritu ina, ez txikitsua pentsabiatak. Hemen behitu ze sustantzia egian lorten, eh? Hor dao... Hola, marmela bat diten egin hemen, haure daztatu berdet, haber gatza bihar duen, ozen berdun. Isto nola, hau. Nahezu daztatu? Bai. Hola, horrek igual gatza pixka bihar du. Baina ikusiko zu kanela xaporia eta zego xua daun. Gatza pixkatekin. Horrela, ze. Vale. Vale. Da, vale. Guau. Eh? Balekua, ez da? Jo, eh. Aike, atxukuna, izia, errepintxia gotetena gorkoan. Bueno, hemen, inbiarretena da. Hau, vuelta eta vuelta, eh? Barruti gorri jautziko dugu. Azala, a ber, kurruxkari bat bezala gehatu dan. Osondo. Vuelta eta baita. Bai, usua emateu, eh? Ata berren, eh? Usua bat edo. Bueno, eta guen bani joa plateran bila. Venga. Platertxo hartuko dugu. Eta hemen txekarriko dugu. Horrela, xe. Azteko... Polenta pusketa pare bat. Oso ondo, nik usten dut, horrela. Bat hemen. Ba, ze txura ona. Eta bestia hemen. Bale, gero, hau itxaldu ingo doia. Itxalduko et. Bale, eta jarriko jau, honen, beitu, horrela xe. Artuko goia, txo bat ere bai. Eta hemen jarriko jau, gehiegi gabe, puntutxo bat. Hor, eta, bueno, beste bajarko jo, bale, ikusi zutola izinala, pixka gutxi izala, bale. Eta, bestalde, beste puntutxo bat. Bale, eta, guen, jarriko ditut hemen. Hau esek, ondo moztuta, haber laguen hemen. Zarrezka, hau egelditu nahi, baina, bueno, ateako eta ateako, no, zanerik, moldateko nahiz. Bat, eta bi. Hau ingo jot, hola, mosketa pare bat. Bat honea. Wow. Eta, bestia honea. Hemen ere bai, bat, eharra sardezka gotatena nik, ai ama. Ai ama, holako improvisazio egite aldituzue. Antzerki jan gehiago, zera, pelikuletan baino, ez da? Ba, espentzau, eh? Espentzau. Espentzau. Hoi nabili Luisa ararekin lanean, eta areke asko... Improvisatzeu, eh? Bueno, ekartzen dauz bere proposamenak eta holan gidoitik apartekoak, eta orduan horrek behezu iten zaitu bultzatu horretara, porque, claro. Eta gustatzen zaizu holako gehiago? Gustatzen zaizu improvisazioa gotia, o gustatzen zaizu... Dan bezala gotia. Ez, gustetan jata gauzak apurbel libre izatea. Hala, behar dan neurrian, ez dana hor desastre bat, baina... Dudi gabe. Baina gustetan jata egotea holako gai. Flexibilidadea. Vale. Behar da. Haure, listo. Hala. Eta guain, ja, amaitzeko historia, bota berdegu hemen indegun saltxatxua, eta lehen dabe zingoet perexil pusketa bat hartu, ja. Aitak esatit, izai despistatu, Jose, perexila jarriot dan nahi, eh? Etxeko marka. Etxeko marka. Ba, bitu hemen indegun saltxa, errau. Hau, alko zan loditu, baino ni ustet horrela ezin jo da, hola. Botako dugu horrela. Piskat. Buf. Eta piska gehiago. Bale, hola, tanto batzu zigintzeko platera. Eta maitzeko historia, hemen txerak hau. Jesus. Eta, hemen,
bat etorri zen honea grabatzea eta platera hola pixka zikindu nun, eta esan zin, uste jasu garbitzen zure eta aiten unha zela. Kristo ilusioa, ez? Ilusioa aite ziola, hori nahi zulein. Bueno, hemen txeraga zue, elkarrekin Itziar eta Bilokin deun ata, eundoko patiakin, polenta intxaurduna, eta matxak laben sartuta. Mil esker retortzegatik kan, aber urrengo denboraldi eta beste hain bagauzet dituzun, eta guen hemen egon gogea kosinatzen da goxatu eta goxatu arazi. Eso no. Agur lagunak.